gaur aurkeztu dana besteak beste izan da, bertsoetan, hitz eta musikaren arteko harreman horretan, adierazkortasunaren gakoak non egon litezkeen, eta zein alderdi diren interesgarri, eta Xabier Ramuriza 80ko txapelketan Andoni Egaña 2005koan, Maialen Lujanbio 2009koan eta Ametsa Zailuz 2013koan aztertu ditut, eta haien zenbait bertsoren analisiaren bitartez, pixka bat erakusten ahalegin du naiz, ze baliabide erabiltzen dituzten, txapeldun hauek haien bertsoak transmititzeko, Grabazioak analizatu ditut kantaeraren parametro batzuk zertan aldatu diren jakiteko, eta hori gero saiatu naiz testu inguruan kokatzen eta bizimodu eta transmisio moduen aldaketekin lotzen, gako batzuk ateratzeko. Saiatu naiz pixka bat azpimarratzen, intonazioan, intonazio ez temperatuetatik temperaturako joera nagusitu dela azken garaietan, tempo aldetik ere tempoa mantxotu egin dela, apaindura aldetik leheno egiten ziren apaindura dexente, vibrato zabalagoa, trinoak eta dexentez murriztu direla, ez dira guztiz desagertu bertsolari gazteengan, eta timbreaz ere hitz egin dugu. Hori denbora eman diguna gaur komentatzeko. Hitzaldian gaia zen zer da doinua bertsolariarentzat, eta saiatu naiz azaltzen, tesi bat ematen baino gehiago azalpen bat egiten, zer dela eta hautatzen duen bertsolariak doinu bat edo beste bat, doinu horiek ze ezaugarri dauzkaten bertsoa pentsatzeko garaian edo bertsoari tonu bat edo beste emateko garaian, eta pixka bat ze baliabide eskaintzen dituzten bertsolariarentzako sormen lanerako. Espreski pixka bat atal bat egin dut txapelketako bakarkako doinuei buruzkoa, pixka bat askotan bertsolariak doinu propio bat plaza hortan azaltzen degulako, eta pixkat ibilbide horren kontaketatxo bat egin dut, baina gero baita ere plazan eta temako saiotan eta erabiltzen dian doinuei buruz jardun geha, eta baita gero kantakerari buruz, ahotsari buruz, zertzelada batzuk ere ematen saiatu naiz. Gaur udako ikastarotan, flowan inguruan jardun geha hizketan, fluxu egoera edo jario egoeran murgiltzen gehanean orduan ematen dugu gure onena, askotan gozamen handi bat sentitzen dugu, oso kontzentratu gaude egiten ari gehan hortan automatikoki edo sortzen ari geha, eta askotan denboraren nozioare guztiz galtzen dugu. Eta nire aztergaia zen galdetegi bat egitea bertsolari inguruk erantzun zutena, eta ikustea ze flow maila erdiesten zuten bertsotan aizienean. Eta aldaketa nabarmen batzuk bat zeuden bai generoa izegokionez, bai txapelketan bizitzen den flow egoerai dagokionez, eta baita maila inguruan, bertsolari honenek oraindikan ere konzentrazio altuagoa eta lortzen dutela. Bertsolarien jardunean, konparazio bat egin nahi dut, ahozko hizkerak esaten dianak nola ikusten dien garai bateko eta gaur eguneko bertsolarietan. Horren konparazio horren lehendabiziko zatia egiten nahi naiz ni momentu honetan, batez ere ezaugarri horiek zein dian zehazten nahi naiz, eta gaur hain justu hori ekarri dut honea. Labur esateko bat da ideia azkartasuna edo sortzen duna ahozko jardun artistiko bat entzuten degunean, guri egiten digun impresioa. Eta bestea formulak, formulak gaur asko aipatu ditugu, formulak izan daitezke oso zehatzak edo izan lehizke oso orokorrak, eta bertsoak beteta daude ahozko jardun artistiko gehienak bezala. Eta beste bilak dira oso konkretuak euskeranak, aipatu ditut persona eta genero aldaketa, eta bestia da euskerak oso beriaduna eta da aditzak infinitiboan esateko joera. Mintzolako bekan tesiteko aurkeztu nuen proiektuak uztartzen du bertsolaritza eta hedabideek eraikitzen duten agenda, eta asmoa pixkat ikertzea hedabideek inportantetzat jotzen dituzten gai horiek edo albiste nagusi dian horiek ze paper jokatzen duten gero plazetan, eta bertsolarien diskurtsuak zenbatean egiten duen bat gai horiekin eta gai horien trataeran zer aldatzen den.
Eta pixkat horren inguru nahitu geha gaur, gaur indetena da sormenea ekarri eta ikusi bertsolarik ze motivaziotatik abitzen dian gai hori heltzeako ordun, ze gaietan sensibilizatzen dian eta zertaz aitzen dian, zerekin elikatzen duten behaien sormena, eta saiatu nahi zena da, adibide praktiko batzukin nahitu geha behiratzen, azken herrialdetako finaletako bertsoaldi batzukin ilustratuz adibideak eta horrekin osatzen.